Dakigunez, mekanika kuantikoan magnitude fisikoi eragile bat egokitzen diegu. Beraz, hurrengo urratsa izango da aztertzea zein den momentu angeluarrari egokitzen diogun eragilea mekanika kuantikoan. Eta zer esanik ez, eragile hori oinarritu behar da momentu angeluarrean daukagun definizioa, ez? Eta klasikoki aztertuta momentu angeluarraren definizioa badakigu dala R biderkaura vektoriala P. R biderkaura vektoriala P. Mentxe, hau dugu R vektoria. Bai? Bueno, orduan, lehenengo pausua izango litzateke, lehenengo saiakera behintzat, badakigu zein den R vektoriari dagokion eragilea, azken finean R bera dugu, eta P-ri dagokion eragilea badakigu dala minus IH barra gradiente. Irudimentxuetan. Beraz, L-ri egokitutako eragilea izango da hauetan oinarrituta. Hori izango litzateke gure lehenengo saiakera. Hori ondo badabil, horrekin geratuko litzateke. Eta ondo ibiltzea zer esan nahi du? Gure ardura izan behar da ea era honetan definitutako eragilea hermitikoa den. Eta hori aztertzeko, ikus dezakegu zer gertatzen den, adibidez osagai batean. LX, dagokion eragilea, zuzenean mentxe dagoen biderkaketa vektoriala aztertzen badugu, da iren eragilea, bider PZ-ari dagokion eragilea, minus PI bider Z. Hauxe dugu horri dagokion eragilea. Orduan, hau aztertzeko hermitikoa den, egin behar duguna da horren adjuntua kalkulatzea. Eta horren adjuntua kalkulatzea da, biderkaketa honen adjuntua minus beste biderkaketa honen adjuntua. Bueno, badakigu adjuntuen propietateak aplikatzen badugu, biderkaketa baten adjuntua da adjuntuen biderkaketa baina ordena aldatuta, orduan daukagu PZ-aren adjuntua, bider I-ren adjuntua, baina P eta I autoadjuntuak direnez, PZ-aren adjuntua PZ dugu, eta I-ren adjuntua I dugu. Eta gero dugu hemen gauza bera, izango litzateke Z, PI. Orduan ikusten dugunez, ateratzen zaiguna da hementxe dugunaren berdina, baina ordena aldatuta. Baina P eta R-ren agertzen diren osagaiak diferenteak direnez, hauek trukakorrak dira. X eta PX ez dira trukakorrak, baina PZ eta I edo Z eta PI hauek bai. Ze PZ da Z-arekiko derivatu partzialaren proportzionala eta I-ren gainean ez du inolako eraginik egiten. Hau dela eta guk jar dezakegu, ordena aldatu dezakegu, da jar dezakegu I nahi izan ezkero, edo mantendu hementxe daukagun ordena, azken finean berdin zaigulako, baina goikoaren berdina jartzeko jar dezakegu hementxe daukagun ordena aldatu dezakegu nahi izan ezkero. Eta era honetan ikus dezakegu nola, benetan hermitikoa dala, ze adjuntoa eragilearen berdina dugulako. Orduan, ikusi dugu nola hermitikoa dala, eta hori da eskatu behar diogun ia gauza bakarra. Hermitikoa dugu, bai. Orduan, hermitikoa izan da, zuzenean adierazpen klasikoan ordezkatuz R eta P bere eragileekin daukagu L-ren eragilea mekanika kuantikoan. Bueno, interesantea dugu adibidez, aztertzea zeintzu diren, hau dugu LX, hemen LX-ekin bakarik egin dugu, baina LI eta LZ-arekin gauza bera, beraz, L-ren osagai guztiak hermitikoak dira, orduan L vektorea hermitikoa dugu. Bueno, orduan, interesantea dugu, aztertzea zeintzu diren, nola geratzen diren L-ren osagai diferenteak, bai? Hori egiten badugu, L-ren osagai diferent, LX, ointxe bertan aipatu duguna,
LX-i dagokion eragilea, ja ordezkatzen badugu, geratzen zaigun PI eta PZ beren adierazpenekin, ondorengoa dugu. I Z-rekiko minus Z, hau dugu X osagairi dagokion eragilea, Y osagairi dagokion eragilea hauxe dugu, ZPX minus X Z-rekiko deribatu partziala. Ikusten duzuenez, hemen txakertzen diren bai R eta P-ren osagaiak L-ren osagain diferenteak dira. Hemen LI-ren aztertzeko dugu Z eta PX agertzen dira eta X eta PZ, bai. Eta azkenik daukagu LZ-rena dugu minus IH barra X irekiko deribatu partziala minus I X-ekiko deribatu partziala. Bueno, notazio hau erabiltzen dugu, ez dut esan, baina hemen txaukagun hau, batez ere laburreagoan idazteko, ez? Hemen txagoen Z-rekiko deribatu partziala holan idaztean esan nahi duena da, hau, ez da? Gauza laburreagoa batean idazteko, notazio hau erabiliko dugu. Bestaldetik ere, interesantea izan daiteke, I eta X-en ordez, jartzea hauek ordezkatzea eta jartzea koordenatu esferikoetan. Orduan, hemen zuzenean ordezkatzen badugu, hemen txaukagun I eta Z hauei dagozkien koordenatu esferikoetan, adieraz dezakegu era berean, baina koordenatu esferikoetan zeintzu diren LX, LI eta LZ osagaiak. Hau pixka bat, hemen ez dut egingo, pixka bat astuna da, zaila ez da, baina astuna bada, eta ateratzen den adierazpena hemen jarriko dizuet. Minus sinu phi, titarekiko deribatu partziala, minus cosinu phi, tangente tita, firekiko deribatu partziala. Minus IH barra, bueno, hemen ere minus IH barra desala jargen ezaken. Cosinu phi, titarekiko deribatu partziala, minus sinu phi, zati tangente tita, firekiko deribatu partziala. Eta azkenik, hau pixka bat errazagoa dugu, beraz, kasu honetan bai, pena merezi duela, gomendako dizuet hau egitea, minus IH barra firekiko deribatu partziala. Izatez gero LZ osagaia gero erabiliko dugu berriro ere, orduan, interesantea da, hau saiakera modulez, hau ateratzea benetan lortzen duzuen adierazpen hauxe. Bueno, beraz, hemen ditugu L-ren osagai diferenten adierazpenak, bai kartesiarretan eta esferikoetan adierazita, eta baita beste eragin interesantea duguna, zer esanik ez, dugu L karratuaren adierazpena, bere modularen karratuarekin lotuta egongo dana. Hau azken finean dugu LX karratuari dagokion eragila, gehi LI karratuari dagokion eragila, gehi LZ karratuari dagokion eragila, eta batez ere hau interesantea dugu polarretan adieraztea, esferikoetan adieraztea. Orduan, horretarako egin behar duguna da, LX karratu, beraz, hau birritan aplikatu, gehi LI karratu, hau birritan aplikatu, eta LZ-rekin gauza bera. Berriro, nahiko astuna da, baina ez da zaila, eta ateratzen den adierazpena hauxe da. Titarekiko bigarren deribatua, gehi bat zati sinu karratu tita, firekiko bigarren deribatua, gehi bat zati tangente tita, titarekiko bigarren deribatua. Osondo. Eta azkenik, beste erlazio interesantea, batez ere mekanika klasikoan ikusitakoarekin erlazionuta dagoena, da energia zinetikoaren eragilearekin lotzea hemen goian aztertutakoa. Energia zinetikoa, zer esanik ez, hori badakigu dala, minus h barra karratu zati bm Laplaziarra. Eta Laplaziarren adierazpena garatu dezakegu hause esferikoetan, batez ere goiko adierazpena honekin erlazionatzeko. Laplaziarra esferikoetan, bai, aztertu genuen goian,
beste puntu batean, eta hau zuzenean jarriko dugu hementxe daukagun Laplaziarren adierazpena, baina esferikoetan. Hauxe dugu. Bat zati R, R-rekiko bigarren deribatua R, gehi bat zati R karratu, titarekiko bigarren deribatua gehi bat zati tangente tita, titarekiko deribatua gehi bat zati sinu karratu tita, firekiko bigarren deribatua. Bueno, hau da Laplaziarra, mentxe kortxete artean dagoena. Bueno, ikusten duzuenez, hemen dagoen parentesi honetan dagoena honen berdina dugu. Honen berdina dugu. Orduan, hemen dagoena jar dezakegu hau L karratuaren funtzioan. Orduan, hori egiten badugu, jar dezagun pixka bat hause gora leku gehiago izateko, hori egiten badugu, orduan daukaguna, hemen daukaguna teori beste era honetan jar dezakegu. Alde batetik daukagu hause. Hau, ikusten duzuenez, bestea independentea da. Bueno, daukagu minus h barra karratu zati bm bat zati r. R-ekiko bigarren deribatua R. Gehi, eta gero daukagu beste ekarpen hause. Hau L karratuarekin dago lotuta. Ikusten duzuenez, hau da berdin, L karratu, goian agertzen dana, gero zati daukagu beste ekarpen batzuk, hemen, minus h barra karratu da L karratuak duena. Gero daukagu bm eta R karratu daude. Beraz, zati bm R karratu. Hau da daukagun energia zinetikoaren adierazpena, non L karratua agertzen den. Mekanika klasikoan ateratzen zitzaigun bezala, L karratuan baita agertzen zen, baita era honetan ere, L karratu zati bm R karratu. Eta hementze zegoena, hementze genuena, hau izango dugu, PR, beraz, momentu linearen ekarpen radialaren karratuaren eragilea zati bm. Hori izan behar dugu mekanika klasikoan daukagunaren parekoa izateko. Beraz, hemen ere nolabait berreskuratu dugu adierazpen hori, non energia zinetikoa eta energia ere, energia osoa, bakarrik energia osoa ateratzeko hemen gehitu behar diogu bakarrik energia potentzialaren ekarpena. Beraz, energia zinetikoan separatu dezakegu bi ekarpen. Ekarpen radiala, energia zinetikoan ekarpen radiala, eta hau izango dugu, berari dagokion eragilea, gehi, L karratuaren proportzioa den beste ekarpena, energia zinetikoaren ekarpen ortorradiala. Beraz, ze antzekotasun dagoen, mekanika klasikoan lortu dugun adierazpenekin. Beste gauza bat, nire ustez azpigarria dana, azpimagarria dana, L karratuaren eragia aztertzerakoan, eta momentu angularren eragiak aztertzerakoan, ikusten zuenez, momentu angularren eragiak, R-ren independentea da. Hemen inon ez da agertzen R. Ez bakarrik L karratuan, joaten bagara beste osagaietara, ikusten zuen hemen, osagaietan ere, R ez da inon agertzen. Hori da kontuan hartzeko gauza bat. L, R-ren independentea da. Hau da, L aplikatzen badugu, bakarrik R-menpekoa den, R-modula menpekoa den, hori da, R esan dudanean da, R-ren modulua. R-ren modularen independentea dana. Hora, koordenatu esferikoaren R horren independentea duguna. Ordan aplikatzen badugu L, R modularen menpekoa den bakarrik uin funtzio baten gainean, hori zuzenean 0 aterako zaigu, bai? Bueno, hori interesantea dugu, buruan eukitzea honek duen egitura, eta egitura horien artean hori dugu, ez? R modularen independentea dugula L momentu angeluarra. Bueno, beraz, lortu ditugu, hauek dira daukagun momentu angeluarraren eragileak eta hauekin lan egingo ditugu zertarako, argi dago, gure helburu bat izango dugu,
momentu linearen autofuntzioak ere lortu genituen bezala, momentu angelboraren autofuntzioak eta autobalioak atera beharko ditugu noizbait. Baina hori baino lehen beste ezaugarri batzuk aztertu beharko ditugu.